Te presentamos una nueva locura de Telepizza, porque hay que estar loco para ofrecerte una pizza mediana por solo 4,95. Aprovechate de los martes locos. Telepizza. El secreto está en la masa. Imanol Gozilekin, Imanol gaur berdinketa utxean bukatu da partida, baina agian reala sanzen nagusi izan da ez da. Bai, nire ustez bat ematek irabaztekotan, sanze izan da, seguruna, okazio gehiago inditunak. Partida zaila, bere proposamena baita ere baloia jokatzekoa da, asko zabaldutze dute zelaia, jokalari ona, bizkorrak, ruturak behin eta berri egiteko jokalariak, nahiz eta nahiko eroso egon, eta beraiek okazio asko ez egin, talde ona da. Pena izan da, guk izan ditugun aukera horiek, aleikan ez sartzea, ez? Eta gero, azkenengo minutua ja gutxiokin, tokatu inda pixka, dana jointu egotea, sufritzea, eta behintzat partida ez alditeaz. Azkenean puntotxo bat. Pena, zerati taldean ere ustez orokorrean partido nahiko nahi du, eta falta izan zaio, aukera txoren bat, sare barrua sartzea. Gaurkoa 3. jardunaldia zen, eta 3 partidetan sanzek bakarrik gol bat jaso du. Hau da, jarraitu behar den dinamika ez da? Bai, dudik gabe, pretemporadan alaxi izan zen. Taldeai aukera egitea zaila da, eta hori asko esaten du, jokalaria, konpromiso handiko jokalaria dira, egia esan gogotsu gaude, eta hori ikusten da zelaian, ez? Pena izan da, aukera izan ditugula, ez? Aurretikan jartzeko. Hurrengo asteburuan, igual demoraldiko irtera zailenetagoriko bat, Kastillaren aurka Madriden. Bai, partida polita, ez? Zelaion batean, eta dudik gabe gogotsu jungo gea, aber ondo prestatzen dugu partidua, eta kapazadean irabazteko partida.